Kooperatibismoaren bultzatzaile nagusia, sortzailea eta bultzatzailea. Inspirador del cooperativismo moderno del País Vasco. Enpresa iso batero, gose. Ikusi dut panfleto batian beran izena eta zeo zer berari buruz, baina berari buruz ez dakitxe zedez. Un hombre que hizo mucho bien. Kooperatiban fundadori ere son, ezta? Apaiz gutxizetako bat bere ideiekin bat naturela. Profesionaleko eta kooperatibako fundadoria, El fundador y el ideólogo, el estratega de todo esto. Bere inguruko egoera sozial baten oinarrituz esperientzi berri bat garatu zuen gizona. Que él fue el fundador y el impulsor de lo que es el movimiento cooperativo de Mondragón. Fundador de las cooperativas. Neu behor ibilitza nau. Oso gizon handi bazala. Bai. Eta gizon handi eta jakintzu bat. Para los cooperativistas del mundo, venir aquí es honrar su memoria. Arrasateko kooperatiba esperientzia, munduan oihartzun handienetakoa izan duen esperientzia kooperatiboa da. Gaur egun, MCC korporazioan bateratua, sektore ezberdinak biltzen dituen sarea osatzen du. Industria kooperatibak, kontsumo kooperatibak, hezkuntza arlokoak eta kreditu kooperatibak. Sare konplexu honek bere gizarte segurantza eredu propioa, unibertsitatea eta ikerketa zentroak barneratzen ditu. Euskal Herriko enpresa talde garrantzitsuenetakoa da, eta urtero kontinente guztietako bisitariak jaso ohi ditu, errealitate kooperatibo honen berezitasunak erakarrita. Guztiaren jatorrian gizon bat, Jose Maria Arizmendiarrieta eta haren indar sortzailea ditugu. Pentsalari praktikoa izan zen, errealitate kooperatibo hau eragin, bultzatu eta garatu zuen gizona. Berak, esperientzia esan ohi zionaren eragile izan zen. Barinagan jaio zen, Bizkaian, 1915 urtean. Apaiz ikasketak, 30ko hamarkadan egin zituen, euskal kulturaren berpizkunde garaian, euskal nortasunarekin konpromiso sendoa zuen gizarte kristautasunaren sorreran. Espainiako Gerra Zibilak berehala eten zuen loratze hura. Gerran, euskal abertzaleen artean aritu zen Arizmendiarrieta eta espetxeratu ere egin zuten. Gerra ostean, Arrasatera bidali zuten apaiz lanetara. Gerraren ondorioz, zatituta eta lur jota zegoen Arrasate. Testuinguru horretan, edorkizuna aldatu beharko zuen belaunaldi gaztearen heziketan jardun zuen buru belarri. Arek eskuntitzen dauen bizizan toki guztietan. Konfeso nahi zuen, pulpitsuen, konferentzietan, noberakin eukitzen elkarrizketetan. 1953 urtean, eskola politeknikoa sortu zuen. Gizarte maila orotako gazteek hezkuntza jasotzeko aukera izan zezaten. Etorkizuneko egitasmoen hazitokia izango zen. A partir de 1944-45, él comienza a pensar que las estructuras deben modificarse en la industria. En la industria la empresa debe modificarse porque hay un desacuerdo general de los trabajadores con la empresa y mientras va montando, por un lado, diríamos, la columna de la enseñanza a través de la escuela, va pensando qué debe hacer la empresa. Y en 1954 ya se decide abiertamente a que ir hacia el cooperativismo. Mila 1956 urtean, abiarazi zuten lehen kooperatiba, Ulugor. Haren atzetik, enpresa kooperatibo gehiago sortu ziren, eta mugimendu kooperatiboaren inguruan, gero eta sare sendoagoa hasi zen egituratzen. Etzen nahikoa ordea,
Arizmendiarrieta beti zegoen aurrera begira, hurrengo urratsa erabakitzen. Lankide izan zituenen arabera, haren begirada urte batzuk aurrerago zijoan, edo hamarkada batzuk aurrerago. Eta etorri zuen, Consejo Direzioneko habitazio txikix bat jaukauen, eta zabaldu zuen atea, ezauzkuen. Ezauzkuen literalmente hausen. Banku baten bileku, Furrusta botatzen gaina. Nire zer da, banku bat. Du neikuelan dauko honetek da joan da, itxiki zuen bakile. 1959 urtean, lankide aurrezkia sortu zen. Arrasateko esperientzia kooperatiboaren auspoa eta eragilea. Kooperatiba esperientzia, jobide anitzeko sare gisa egituratu behartzela azpimarratzen zuen behin eta berriz Arizmendiarrietak. Hau da, elkartasunezko eta elkarlanerako sarea izan behartzuela. Esperientzia irekia izango zen. Industria enpresak, finantza oinarria, kontsumoaren sektorea, hezkuntza edota hain garrantzitsua den ikerketa uztartuko zituena, beti ere gizarte konpromisoaren ikuspegitik. Berak hauken kapazitatea, estrukturak moldetako o estrukturak bultzaketako, zan hain sakona eta hain harri-harrixe, beti eukitzen duen burua eta bere bihotzaen ebulizion gauzak aurra atateko. Y por esta vía, diríamos, de rebajar un poco el individualismo dentro de la empresa y los beneficios a título personal, logró que el desarrollo de las primeras cooperativas se tradujera en el grupo, por ejemplo, Ularco, ¿no? Que posteriormente a través de Ularco se creara, por ejemplo, Lagunaro y la Caja Laboral Popular. Y a través de este conjunto de cosas se hiciera lo que es hoy MCC. Al final, MCC es un conjunto de ideas que están soportadas por la solidaridad y por el efecto contagioso de unas comunidades de trabajo en las que el beneficio individual pasa a segundo plano. De aquí que ha sido posible, nadie se lo preguntará, pero el MCC, el Mondragón Corporación Cooperativa, o el Grupo Ulma en su caso, es la consecuencia de un modo y una profundidad de pensar cuyas raíces hunden en la idea mágica de don José María de que el éxito no es nunca aplicable a título individual, es aplicable solamente a título colectivo, a título comunitario. Da sekula betxuen itxen, atzera innovazio bateri be. Bateri be, aregi, Ikerlanda. Ikerlan, mi akordan lehenengo galde zagon investigazioa Ikerlanen da. Zer, norekin, zekin, nun. Honitxe profesoriekin. Baina, hori investigazioa, horrekak. Tapa, da. Fedea eta paiz izatea daude haren gizarte lan osoaren oinarrian zalantzari gabe. Eta sarritan behar beste aipatzen espada ere, haren lankide minenek behin eta berriro azpimarratzen dute hori. Arek bere bokazioa jarretxuen. Nik arek euken barruko kementasuna, arek euken bihotza, arek euken generosidadea, arek euken emankortasuna. Nun nauen horrek karakteristikien iturrixe. Nun nauen horren manantiala. Neuretzako arek ineuen dana, ineuen bera apaizatzalako eta pentsetan nagoelako apaiz bateko hori zein bieguela. 1976 urtean hiltzen, kooperatiba esperientzia zabalik eta garapen betean utzita. Komunitatearen zerbitzura bideratutako bizitzaren testigantza izan zen berea. Makina jenterako gauza pilo baten jau. Lanak, fabrikak, dirua ez. Bere izen zen beti pobreia, baina pobre konstiente. Eta nik uste dut izen zala pobre konstiente izeteko libre konstiente. Bera, askatuta sentiruteko.
Arizmendiarretaren pentsaera irekia da erabat, garapen etengabean dagoena. Bere garaiko iturri askotatik edantzuen eta bere sintesi propioa eraiki, sintesi praktiko bat. Bere alternatiba, pentsatu ahal izateko, bere iturri nagusiak izan ziren doktrina sozial kristaua edo kristau demokrazia, nahi baldin bada esan, gero sozialismo laborista, inglesa, alegia sozialismo ez komunista, gero tradizio kooperatiboak berak, baita ere, tradizio inglesa dira egin batean, baina Euskal Herrian bertan ere asko jarraitu zituen, tradizio horiek, Ibarko sozialismoa eta kooperatibak eta abar, baina baita ere nekazaritzako tradizioak eta jarraitzen zuen hortik ere. Eta gero dago filosofiaren aldetik nik uste bere kasu konkretua nahiko importantea izan dena personalismo frantsesa izan zen. Oso filosofia kristau ezkertiar bat garai hartan. Mundu modernoaren errealitateren analisi kritikoa da pentsamendu arizmendiarraren abiapuntua. 20. mendea, modernitatearen krisialdiaren isla da. Bi mundu gerra, Espainiako gerra zibila, pobre eta aberatxarteko desberdintasun gero eta nabarmenagoak. Bigarren mundu gerrak, bi zatitan banatu zuen mundua, aurkako bi sistema sozioekonomikotan. Kapitalismo liberala batetik eta sozialismo erreala deitutakoa bestetik. Arizmendiarretaren diagnosiaren arabera, gizakion duintasunaren neurriko gizarte errealitaterik ez zuen ezpatak ezbesteak ekarriko. Kapitalismoak desberdintasunez betetako mundua sortzen zuen norbanakoaren askatasunaren izenean eta sozialismo errealak estatu totalitarioaren eskuetan uzten zuen gizakiaren askatasuna, berdintasunaren izenean. Diagnosi zorrotz eta sakonetik abiatuta, Arizmendiarrietak premiazko beharrak ditu gogoan, etorkizunera begiratzen du eta autoeraketaren bidetik esperientzia zehatza abiaraziko du. Berak ezagutu zuen Euskal Herria eta estatua ere bai zen gerra zibilaren ondoko egoera batekoa. Orduan ez da ahaztu behar berak ezagutu duen gizarte nagusia, liberal fascista zen. Kontraesan bat ematen du, baina hala zen. Eta aldi berean, oposizio bezala, prestigio handia komunismoak zeukan momentu horretan. Eta berak leku bat bilatu du hain zuzen bataren eta bestearen artean, eta bigen kontra ere bai. Aunque kontra agian ez da hitz egokia, ze bera etzen kontra egon zalea. Baina berak bilatzen zuen beste bide bat, eta aurkitzen du nolabait liberalismotik aldenduz sozialismoa onartzen du, eta komunismotik aldenduz komunitarismoa. Eta hori da kooperatibismoa izan nahi duena. Ez zuen inoiz libururik idatzi, ez da kooperatibismoari buruzko teoriarik sortu ere. Bere pentsamendua praktikarekin lotuta zegoen eta ehunka zati, hitzaldi, idazki eta artikulutan sakabanatuta dago. Bere pentsamentua oso barreiatua dago eta oso zabala da. Baina esan liteke zabaltasun horren azpian agertzen dena olako irudi edo holograma bat, ez? Eta holograma hori izango litzateke bere eraldaketa proiektua. Eraldaketa proiektu horrek behar bada ez du ipar finkorik edo helburu finkorik. Bere pentsamendu oso evolutiboa eta irekia dalako. Baina badu nolabaiteko ipar bat, ez? Eta ipar hori izango litzateke pertsona komunitario edo pertsona kooperatiboago bat. Eta gizarte autoeratuago bat zentzu guztietan, ez? Eta ipar horri begira, nolabait, enpresa kooperatiboa izango litzateke tresna bat, edo palanka bat, ez? Tresna nagusia, baina azken finean bitarteko garrantzitsu bat eraldaketa proiektu zabalago baten barnean. Bektore edo gezi bat bezala adieraz daiteke Arizmendiarretaren pentsaera. Errealitate zehatzetik eta behar zehatzetatik abiatuta, komunitate, kooperatiba eta autoeraketa idealetarantz marrazten du bektorea. Garrantzitsuena,
errealitatetik idealerantz doan marra edo bidea da, eraldaketa prozesua da benetan importanteena. Arizmendiarrieta bektore irekia da. Etzan enpresa, komunitate berria zen hain zuzen. Eta gizarte berria, komunitatearen bidez, eta mundu berria, azkenean. Su proyecto era ilimitado, un proceso dinámico de experiencias, evolutivo, no tenía techo. Garai hartako eztabaida bizien olatuen artean nabigatu zuen, bai filosofikoki eta baita praktikan ere. Individualismoa versus kolektibismoa, iraultza versus erreformismoa. Haren ustetan, norbanakoaren eraldaketa da komunitatearen eraldaketaren oinarria, eta aldi berean komunitatearen egituren eraldaketek norbanako berriaren sorrera bultzatzen dute. Bere pentsamentuak eta praktikak pertsonaren eta komunitatearen arteko harmonizazio edo oreka berezi bat bilatzen du, ezta? Modernitatearen asignatura pendienteetako bat dena, nolabait esan da, interes individualen eta interes kolektiboen arteko harmonizazioa, ez? Eta azkenean, esperientzia bat martxan jartzen du hildo horretan, eta egia da, geroztik mundu mailako hainbat ikerlari eta pentsalarik aitortu dutela arrasateko esperientzian, harmonizazio horren inguruko praktika interesgarri bat, ez? Argi ilunekin. Was from the point of view of the cooperatives to create for the first time the balance between collective property in the cooperatives and individual property through the completely new institution of the individual capital account, which is found nowhere other than in Mondragon. Komunitatearen eta pertsonaren garapena bateratzeko, Arizmendiarrietak bultzatutako eraldaketa proiektuak 3 ardatz nagusi ditu: hezkuntza, lana eta elkartasuna. Hezkuntza bere bokazioa, lana, giltzarria eta estrategia da. Esaten da, maisua dela bizitzen erakusten duen persona bat. Profesore bat, teknikek erakusten zituena. Dazan maisua. Para mí destacar fue su enorme tensión y su convicción innata en él de que solamente a través de la educación se podría democratizar el poder. Garai hartarako hezkuntzari buruzko iritzi aurrerakoiak zituen. 60ko hamarkadarako hezkuntza etengabeaz mintzo zen, lanaren eta heziketaren arteko uztarketaz, hezkuntza bizitza osoko prozesua zela zioen, eta heziketa integralaz hitz egiten zuen. Heziketari buruzko ideia berritzaile haietako batzuk gauzatuz joan dira, hala nola, Alekop ikasleen kooperatiba, eskola politeknikoa bera, edota gaur egun unibertsitatea eta kooperatiben hezkuntza sarea osatzen duten beste erakunde batzuk. Neutzako atate itxuen zerak instituzio danak, zituen derivadas hezkuntzatik urteten egunak. Bera hortxe planuen ibili zuen. Baina edukazioa multidirekzional esango naukik. Atzuen, geldiketan arlo baten. Edukau inbiok, gentiari bizitziko referentzik eman bihutzak, ez lanerako bakarrik. Da familixarako, da sociedadako. No hacía la educación con objeto de que ello le proporcionara a la gente una potencialidad para ganar más dinero o para tener más satisfacciones, sino porque la educación proporcionaba al hombre y a la mujer, evidentemente, la oportunidad de ser más hombre y más mujer. This whole idea of active learning and problem-driven learning, where you take practical situations and put people in a situation where they learn through working through real problems. The university, the Scuola Polytechnique, the Mondragon University, ALCOOP, all those things are driven by that. Lanaren ideia
gehien garatu duten pentsalari praktikoen artean dago Arizmendiarrieta. Ikuspegi zabal eta zorrotza zuen lanaren inguruan. Lana gizakiaren alde sortzailea da bere ustez. Gizakia pertsona gisa errealizatzeko eta komunitatea zerbitzatzeko tresnarik egokiena. Nik uste dut, Mondadeko esperientzia oinarri handixenetako bat, izan dela lan, Jose Maria ipini euen lanen konzeptua. El nukleo ardatza, zuen lanadok gizona dauken erramintza bakarra, bere burua eta mundua transformetako, aldaketako eraikena. Gizadiaren hobekuntza, lehenengo materiala, baina gero baita espirituala ere, lanaren bidez eraikitzen dugu. Eta beraz, lana deskubritu behar dugu gure posibilitatea handia bezala gizakia egiteko. Honek esan nahi du, lehenengo geure buruaren konzeptu, gizakiaren konzeptu bat, berri bat behar dugula, eta gero guk komunitate eta persona egiten gaituen lanaren konzeptu berri bat. Eta Arizmendiarrietak horregatik hainbeste insistitu du lanaren sentidu, gizagilean. Lanadok jangoikuekin mundu eitzen kolaboreti. Elkartasuna da komunitate kooperatiboa sortzeko oinarria. Batasun eta elkartasun balioak lanarekin uztartuz, burujabetza ororen giltza lortuko zela zeritzon. Lana eta batasuna hitz bakarrean biltzen dira, lankidetza, eta hori da haren eraldaketa proiektuaren gakoa. Porque como solidaridad se entiende en general el acercamiento hacia los demás, el disfrute de los bienes de la tierra, en la medida que tú no tienes pasión por el dinero, eres más capaz y más susceptible de acercarte a los demás en la distribución de la riqueza que tú previamente generas. Gauza absolutamente importante zuen, gauzak herrixen erraizeuta goti, ez dut, sustarrak hartuta goti. Herrixen sustartuta goti. Eta lana fatia resolbiuteko, bere ideia simplia zuen, nore jauk lan fatia, amen ez dut, sentiek, herrixek. Herrixez pa moribuetu, zehati pestan duzu behar, ez da mobiluko diela. Horregatik izatu usta lehen, solidaria baina ez dela, bape paternalizia. Ari, gure guen, noberen destinoa, noberak, herrixek, komunidadiek, eskutan hartu noberen destinoa eta aurrera eruen. Haren arabera, elkartasunezko jarrera orok, inplikazioa eta erantzunkizuna eskatzen ditu. Aktiboki parte hartuko duten pertsona konprometituak, euren etorkizuna besteekin batera eraikitzeko erantzunkizuna bere gain hartuko duten protagonistak. Berak buruan zeukan komunitatearen espiritua elkartasunaren espiritua zen. Eta elkartasunak esan nahi du hain zuzen parte hartze aktiboa beti, eta guztiak, guztien eta guztiaren erantzule sentitzea. Eta horrela jokatzea baita ere. Ideien mundutik zehaztapen praktikoetara jotzea zuen helburu beti, eta ildo horretan, Arizmendiarrietak elkartasuna maila praktikoan egituratzeko mekanismoak abiarazi zituen. Solidariak izaten dut batzuetan berba politxak. Solidarien problemi izaten dut, zela organizau solidaria, esate baterako enpresa mailan. Zehaztapen praktikoak dira Arizmendiarrietaren pentsaeraren ezaugarri. Asmo batzuk, ekintza eta tresna zehatz bilakatzeko ahaleginaren adibide bat da elkartasuna. Ildo horretan, Arizmendiarrietak 3 maila ezberdinetan egituratu zuen elkartasuna. Elkartasun intrakooperatiboa kooperatiba barrukoa, kooperatiben arteko elkartasuna, dagozkion mekanismo, sakrifizio, fondo eta guzti, eta azkenik maila zabalagoan, elkartasun zehatza, inguruko gizartearekin konprometitua.
Arizmendiarrietaren ustez, lana zen gizakiaren tresnarik baliotsuena. Lana gizakia garatu eta gizartea eraldatzeko bidea da. Beraz, nola onar liteke besteen interesak lortzeko lana saldu edo besteren ganatzen duen enpresa eredua. Norbera ezpada bere lanaren jabe, mundua eraldatzeko duen armarik baliotsuena galtzen du. Hori dela eta, eraldaketarako lehen urratsa, pertsonari bere lanaren kontrola itzultzea izango da eta hortik abiatuta, langilearen duintasuna bermatuko duen egitura eraikitzea. Langilea jabe izan behar da aldi berean. Langileak ekin, sortu eta arriskatu egin behar du, hau da, bere lanaren helburuen eta emaitzen gaineko erantzunkizuna izan behar du. Arizmendiarrietaren arabera, enpresaren eraldaketa da gizartearen eraldaketaren eragile nagusia. Hain zuzen, lanak egiten gaituelako persona eta lana delako komunitate baten autotransformaziorako tresna, lantegiak leku zentrala dauka, ze persona egiten duena hezkuntza da alde batetik, baina komunitateak egiten gaituen ez persona, eta komunitateak bere burua lanaren bidez, bai alimentatzen eta bai eraldatzen duenez, enpresak leku zentrala dauka. Baina ez dirua irabazteko toki bat bezala baizik, baina gizartea egiteko eta transformatzeko zentro, nukleo bezala. And the final contribution was the structure of the cooperatives, which provide for every member to have an equal say in the governance of the cooperative on a one member, one vote basis, and to participate equally on a proportionate basis in the surplus, the profit, or in some cases, the losses that the cooperatives earn. Las sociedades capitalistas tienen un determinado modelo en cuanto a la propiedad de la empresa, en cuanto a la soberanía, quién manda, y en cuanto de quién son los resultados, es decir, cómo se distribuyen los resultados. La concepción cooperativa hace una mutación esencial de esos tres factores determinantes de la concepción de la empresa. De modo y manera que la propiedad descansa en los trabajadores, de modo y manera que la soberanía descansa en el trabajo y no en el capital, y de modo y manera que los resultados se distribuyen en función del trabajo y no del capital. Gizakia da lan komunitatearen ardatza. Bertan, lana eta kapitalaren arteko harremana eraldatu egingo da. Lanak du lehentasuna eta erabaki ahalmena, eta kapitalak ordea lanaren zerbitzurako bitarteko huts izaera izango du. Enpresa ulertzeko era pertsonalista eta komunitario honek bateratu egiten ditu kapital enpresetako bi eragile antagonikoak, langilea eta enpresaria. Desarrollamos una política en la que la soberanía la tienen los que trabajan. El resultado de los ejercicios o excedentes económicos se reparten en función de lo que cada persona ha ganado dentro de la empresa. Y en general es la persona la que prevalece sobre cualquier otro elemento o instrumento de la empresa. El capital queda reducido a un simple instrumento de la cooperativa. One is the emphasis on Catholic social teaching of the priority of labor and the subordination of capital, and to carry that principle through all the cooperatives. Lo que pasa es que la empresa tiene dos vertientes absolutamente claras. Una es la tecnoestructura, la vertiente de lo que se trata es de producir, distribuir, conseguir resultados adecuados, y otra es la vertiente, digamos, socioeconómica o la vertiente moral. Con relación a la vertiente, digamos, técnica de la empresa, a la tecnoestructura, don José María es un absoluto exigente. Nuestras empresas tienen que ser las mejores o aspirar a ser las mejores en el ámbito en el que se mueven. Enpresa kooperatiboaren formula, bere pentsaera legez, formula irekia zen, dinamikoa, etengabe evoluzioan zegoena. No tenía una idea acabada de cuál sería la empresa.
que él quería desarrollar. Tenía una cosa clara, con la que él tenía que experimentar, y era que el hombre tenía que ser la clave de la empresa. O sea, la empresa debía girar en torno a la persona. Ese era el concepto claro. Lo demás, como él bien decía, se iría descubriendo a partir de lo que él llamaba un proceso dinámico de experiencias. Arizmendiarrietaren pentsaera irekia eta malgua zen, bakoitzaren sensibilidadearen arabera, zati batekin edo beste batekin bat egiteko modukoa. Eraldaketa proiektua helburu duen pentsamendua da, ez da enpresa formula hutsean gelditzen. Inguruko behar zehatzetatik abiatuta, komunitaterantz eta gizaki kooperatiborantz doan bektorea edo bidea da. Kooperatibismoa lantegien formula bezala ulertzea, Arizmendiarrieta ez ulertzea da, eta kooperatibismoa ere ez ulertzea da. Lantegia lan komunitate bat da, eta lan komunitatea komunitate herritar handiago batean kokatzen da, eta azkenean gizadiaren barruan. Maila guztietan, sartzen hauen, ze problemajak, zela resolbiuleikek hau problemia, eta hori problemia hori resolbiuteko, ipitxen hauen, instituzioen bat, gentia, edo instituzioa faltaitzen babe. Zer ulertu duten urgenteena bezala. Eta hori biztan da, urgentea eta momentukoa, eta lantegi konkreto bat sortzea zela. Baina ez da egia hori zela Arizmendiarrietaren lehen helburua, lantegi bat, edo lantegi tipo bat. Hainbeste insistitzen du berak, ez dela lantegian gelditu behar. Haren pentsamenduaz eta bultzatu zuen esperientziaz asko idatzi da, baina Arizmendiarrietarengan nabarmentzen dena, agian, bere jarrera da, jokabidea, gizarte ekintzarako zuen estiloa. Esaterako, utopikoa ala errealista zen. Badirudi bi muturrak batzen dituen sinbiosia lortu zuela. Dago Maria, ez zuen kimerik. Baina zuen, utopistia al 1000%. Utopisia beti alkantzau lehikek, baldin badukak barruko kemena gauzak garateko. Hori zuen bere zar. Y lo que hacía es empezar a andar hacia esa utopía, y luego llegaba hasta donde podía. Algunas cosas quedaron a mitad de camino, pero muy pocas de las que inició don José María, yo tengo para mí que muy pocas quedaron a mitad de camino. Todas se han desarrollado por encima de que nosotros, mucho menos capaces que él, por supuesto, pensábamos que podían llegar. Gauzak aurrera atarateko moduen, Integrazio gizona izan zen, integrazio sortzailea bultzatu zuen, utopia eta errealismoa, teoria eta praktika, printzipio sendoak eta moldakortasuna. Arizmendiarrietarengan azpimarratzeko gauza bada pentsamentuaren eta ekintzaren edo praktikaren arteko lotura. Ekintzarako pentsatzen du eta pentsatutakotik ekin, ez da. Eta esan liteke zentzu horretan ekintzaren pentsalari badela eta pentsamentuaren ekintzaile bat. And by, in some sense, looking at the real problem, not the theory, he worked out quite an advance in theory and practice. Su capacidad de adaptación era constante, pero la capacidad de adaptación de don José María no era una adaptación de servidumbre a una realidad que se le imponía, sino era una capacidad de adaptación manteniendo siempre incólume unos conceptos que eran intransferibles y que eran inamovibles. Por ejemplo, la fe en el hombre, por ejemplo, la fe en el trabajo, por ejemplo, la fe en la educación. De ahí no se movía. Y luego, diríamos, la solidaridad con los demás. Euskorra zen, iraunkorra zen, bere proiektuari eusten, bere ideiei eusten, naiz eta disgustu asko eraman behar izan zuen. Eta behar bada bizitzea tokatu zitzaion momentuarengatik oso neurritsua zen bere kriterioetan. Eta irekia zen, eta azpimarratu egingo nuke, gizarte itxi batetik etorriz, berak irekitzen jakin zuelako. Are gauken aurrera ikusteko kapazitatea. Baina leku guztietan, leku guztietan. Jamás hubo una mente ni medianamente aproximada a la mente de don José para atisbar, para prever, para concebir, aunque sea en su imaginación, lo que ha sido después. Etxakoan pentsetan
imposible ezere. Eta errazoia emauten historiziek. Arizmendiarrieta eta denbora, harreman bitxia, prospektiba gaitasuna zuen, gertakariei aurrea hartzeko eta epe luzera begiratzeko gaitasuna, baina urratsak epe laburrean ematen zituen. Bere jarrera interesgarrietako bat da denboraren aurrean duen jarrera. Esan diteke batetik martxa jartzea gustatzen zaio eta pausoan joatea, baina bestetik denborari bere denbora ematea, ezta? Eta guzti horrek lotura dauka autoeraketarekin, izan ere beretzat autoeraketa prozesuak heltze prozesuak dira, ezta? Kontzientzia hartze, hezkuntza eta heltze prozesu geldiak bere denbora behar dutenak eta ez direnak irautza kolpez edo presaka egiten. Bere pentsaeraz, lanaz eta gizartekintzan zituen jarrerez mintzo gara, baina nolako pertsona zegoen barrenean, nola gogoratzen dute ondoan izan zituen lankideek. Gizon oso bat, goitzik beraino. Pero para mí era un hombre totalmente optimista. Tenía una fe en lo que hacía absoluta. Niretzako izan dok nire bizimoduari sentido bat eman. Zuten dok, sentido bat eman. Bizitzeko gogua. Nora joan. Él se sitúa ante las cooperativas en una perspectiva, diríamos, de reflexión y una perspectiva de que no se pierdan los valores esenciales del que ha querido nutrir la experiencia que él ha desarrollado. Y con este motivo, pues trabaja intensamente, su dedicación al trabajo es agotadora. Gaina, dagoz emarien neurri sestok hartu bier orduen initxuen gauzatik. Baizik, orduen plantauen sustarragatik. Tú tenías que optar si ser un hombre dedicado a los demás o ser un hombre dedicado a ti mismo. Pero lo que sí marcó don José María, lo que sí nos impulsó don José María es a perderle miedo al futuro, miedo a lo que uno pudiera ser en la medida que trabajara y que estudiara. O sea, ese optimismo radical en él, perfectamente radical, yo creo que es la base fundamental de su educación y lo que a mí más me impresionó. 1976 urtean hiltzen. Bultzatu zuen errealitateak, esperientzia kooperatiboak, kontraesanak, lorpenak eta paradoxak bizi ditu gaur egun. Arizmendiarrietaren pentsaerak errealitatetik haratago begiratzen du eta hainbat galdera uzten ditu zabalik. Transmititu eta eguneratu alda ideia kooperatiboa? Zer gertatzen ari da kapitalismo ereduak erabilita egiten ari den kooperatiben nazioarteko edapenarekin? Zein da parte hartzearen benetako egoera kooperatibetan? Bizirik dagoen esperientziaren inguruan egindako galderak dira. Dena dela, lan honetara esperientzia bultzatu zuen gizona eta haren pentsaera ekarri nahi izan ditugu. Zergatik da interesgarria Arizmendiarrieta? Zer ekarpen egin diezaioke hasi berri dugun mende honi? Arizmendiarrietaren gaurkotasuna nik uste dagoela ematen digulako eskema bat nola etorkizuna pentsatu. Gaur esaten dugu liberalismoa nagusi da mundu guztian, sozialismo realak porrot egin du, baina historia bukatu ez baldin bada betiko, etorriko da urrengo bat. Eta urrengo eskema edo eredu hori nola pentsatu Arizmendiarrietak eman dizkigu, nik uste dut, oinarrizko konzeptuak. Komunitatea bere buruaren jabe, bere lanaren jabe izanez eta bere hezkuntzaren jabe izanez batez ere. Alegia, gaurko liberalismoaren alternatiba sozialismo komunitario bat izango da. Bueno, gaur egun zer ekar dezaken? Batetik, autoeraketaren pentsamendu bat. Jadanik hor dagoena. Bestetik, jarrera sorta bat. Eta horien artean bat behar bada bereziki gaur egun eskaz duguna eta da kemen sortzailea, ez da? Edo desberdinekin, desberdin irudikatu eta pentsatzeko kemen edo gogo hori, ez da?
Eta hirugarrenik, esperientzia bat, ez? Bere argi eta ilunekin, hori ikusi beharko litzateke, baina azkenean, eraldaketa proiektu baten bidean, pentsamendu bat praktikara eramaten saiatu den pertsona eta kolektibo baten testigantza. Pentsaera pisuduna Arizmendiarrietarena. Haren lagunek diote batzuetan zaila zela ura ulertzea, ez omen zen hitz jario dotorekoa, baina bere bizitzak eta bultzatu zituen sorkuntza kolektiboek argiago hitz egiten dute. Azken finean, berak gizaki kontzientea bultzatu zuen, bere ekintzak kudeatzeko gai zena, bere etorkizunaren protagonista izango zena. Heteronomiatik, kanpoko faktoreekiko mendetasunetik, autonomiarantz abiatzen da berak proposaturiko bidea. Autonomia horren gravitate zentroa ordea ez da individualtasuna, toki orotan nagusitzen den paradigma neoliberalean bezala. Autonomia horrek dimentsio komunitarioa du, konpromiso kolektiboa eskatzen du. Arizmendiarrietak bere garaian jardun zuen eta etorkizunera begiratu. Etorkizunura, etorkizun da gaur ere. Eta ametsa zilegiztatuz egiaren antziduri, herrizar batek bide berritik ekingo dio urduri. Guztien lana, guztien esku, jasoko dugu zuzenta prestu, gure bizitzen edergai. Diru zakarrak bihotzik ez du, lotuko dugu gogorta estu, azeztedin gizonen gain, azeztedin.